Itzatixe txarla guk beuk bintzat euskera zeitzeko asmoa zetorrega eta hola nengo gu, baina quiero decir que voy a empezar otra vez. Que la charla va a ser en euskera, que era lo que habíamos usado desde el principio y que así va a ser, pero que no, si alguien tiene cualquier problema para entenderlo y eso, que luego no, y le interesa algo de lo que podamos decir, nos dé un toque, que luego tomamos ahí un café y le explicamos lo mismo en castellano. Bueno, hasteko azalduko gune da proiektu bat, azalduko guz proiektu bi. Bat izango da bibliotekik, udal bibliotekik eduken, herri bibliotekik eduken proiektu bat, eta gero zelan eskolako biblioteka proiektu hori gure herrixen zelan sartzen da herrixen bibliotekian proiektu orokor horretan, ez? Lehenengo apur bat aurkeztu, egun markinetik gatoz, albuen gaina, eta lehenengo aurkeztu markine zelako dan, ez? Markine da txiki bat, garrantzixe dauke gero lan etxiko erakan. Markine da txiki bat, 2000 bat lagun, etorkinen porcentaia gero eta ondix hauei, 1,5 gora da, Senegal, Rumania eta Marruekos gaina horretxeri irabazliek, edo bestik eskutitxea daz. Baina herrixe bera kalie esaten dana, esaten zanaren kalie gai 2008 bat. Beste jentie bizi da oso txikixetan, txikixetan egon ditu hauek, batzuk urrina eta beste batzuk horrabaz. Zer lurraldez, markine oso ondixera da, Bizkaiko herri ondixeketariko hirugarrena, edo laguarrena. Bizkaiko mutur batien, eta oin arte nahiko txarto komunikaute. Zubertrez, edo ez, porcentario handi baten euskaldune eta maizkuntza euskera dana, ez. Nekazaritzaz oso lotute, nahitxe gaur egun nekazaritzaz eta ixen hor bizik, ez, baina oso lotute handioek. Eta industria, daukegun industria apurre, ditxixe, alboko herrixekan da, Etxebarri, Berretxun. Historia aldetik oso garrantzi, oso historia potenti eukiogu guratzetik, familia izan guratzuek, da jauregiz, dorretxez beteta, eta etnografikoki nahiko aberatzen. Eta ondino, gure errexe da, horrek errexe ondino, herri kutsu hori dagoen leku. Plazie, elixie, udaletxie, eta nahiko tradizionalista. Bale, herri biblioteki zabaltzen da 1900 eta 1979. Hori, dizela proiektu hori, herriko bibliotekak da bibliotekien proiektue eta besti da dokumenta eskolako proiektu. 1999 zabaltzen da gure bibliotekie, eta argazkixe bertako da gure herriko koeko portala. Eta zabaltzen da, argazkixetan egongo dana da, batez ekintzak eta animazioko asunto. Zabaltzen da 1999 eta zabaltzen da baina irakasle batek. Herriko biblioteki gure kasun irakasle batek zabalduan, Don Alfonso. Lehen alkatik esate ban Don Amador, edo eta dani paso jakun modun, biblioteka dani paso jakun modun, herri biblioteka dani paso jakun modun, zerbitzue azkenengo 10-15 urtetan total aldatu da, ez? Gure biblioteka bezin deberik itxeko leku bat, eta apur bat unbi zuzendutako leku bat, eta gaur egunin ez da hori gara. 1998 esaten egan modun, 1000 mailegu itxeren duzen urtien, eta aurten 15.000 baino geixen goguz. Zen edo esan horrek, itxo guzela 3 bat mailegu biztanleko, 2 bat mailegu bazkideko, eta badato maju edie gure ingurun. Baruegan, oso txarra baina. Eta paseu gaur hori, arratzaldez bakarri zabaltzen biblioteka batetik izetetik, egun guztiz zabaltza eta zapatu gozetan, langile erdi eukitxetik, langile bi eukitxera, eta uniek ez izetera gure bazkide bakarra, ez? Gaur egunin gure mailegue uniena da bakarrik 140 bat.
Gure herriko uneko geixe baino geixa bazkidie da, eko bibliotekako bazkidie da, eta gaina 2005-etik aurrera indako bazkidien di, osea, neko bazkide barrexen di. Akatz ondizena daukagune oso biblioteka txikixe daukagun, 20 metro karratu bakarrik, osea, piso handi baten besteko biblioteki daukagu, oso txikixe. Eta ze pasau jakun. Aldaketa hori pasetan juntzan bitxarti, egize da bibliotekak oso apostu handixe iban lehenengotik animazio kontutan, dinamizazio kontutan, irakurketa sustapena, lehenengotik apostu bat ingen duen horren. Biblioteki ondino zegoen esantolatute, informatizaute, baina guk ja netxe liburu kortanute zegoen, erabiltzaren duzen. Eta ze pasau jakun? Itxun jakun, itxotasun sentidu gendule alako batean. 2002 garren urtien ja, ondino jenti deberik txeko lanak etxetorte zan, baina ja gurasuk etortizinu mikinen bertan irakurtan, eta benetan azken izan sensazio hori ez, itxo eginen bertan barruan ez. Baina, ez eguen ez ampliazio hori, ez olako hori pentsau ez, eta hori mitxia. Eta ze pentsau gendu, zer leik egu. Bata, zer leik egu, diru bardinaz eta personal bardinaz. Bata, ingendu kulturretxeko tabernan, polikirolde gixen, ambulatori zuen pediatrixan, zabaldu gendu zen gune batzuk, hartu gendu zen unbat liburu eta eraru gendu zen, handaz. Eta liburu horrek erunei leik ez etxa, ekarri leik ez etxa, etxetik, bueltan, edo bibliotekan edo bertan itxileik ez da problema, nahi zuen lekuen, listo. Eta liburu horrek ez di sobreta jakusenak, ez di errepikatuta daukagusenak, di bibliotekako liburuek. Osa, hartzoguz dauzenak, zer lortzogu horraz? Kulturretxera doien gurasue umiaz kafe bat hartzen dabil mitxarten, umian dabil hango bibliotekan gauzatxu konsultetan eta liburukin eta jolazten eta irakurten eta zozer, hori gure biblioteka ez da dator. Eta guk leku daukagula. Eta beste alde batetik, ikusi gendun, herrixen ez zela beste biblioteka batzuk. Eta euren artin eskolarrak. Orduan, ze pentsau gendun? Aholku emotiaz, laguntziaz, egize da igul gure lana hor txegatu bidala, baina ikuste gendun hori holan egin de, ezin gendule zer lortu. Eta orduan zein gendun, elkarten gana jo gendun, 3 elkarte mota daukeguz, kultur elkartiek, adibidez, mendigo izalien elkartik, dauke biblioteka txikitsu bat, 3 baldi buru, mendixei buruz, rutaz, administrazioan beran bibliotekak, idazkarixek zenbat diro duten dau testo juridikutan, eta adibidez zuzenbide ikasle bate gure errexen horre testu gauz ondotoreko kako. Eta, por supuesto, eskolako bibliotekak. Eureta jo gendun, eta trato baten gendun. Hau da nahi bida, claro, betiko modun oso ondo pentsauten, neurtute bakotxan balia bidiek, hori bagendun, ezin zengo gendun ez egin orduan, Kristina gota ginen, eta gero baso zelan urten gogan betik amarruta ez dakitxe. Eta, tratu zelan da, tratu ez da idatziz, ez dakigu kapazizeko harin ez gu mantentzeko, ez elkarte horrek mantentzeko, orduan tratu zein da. Ni jutena zuen elkartera eta biblioteki organizau itxogu. Horrek zen nahi dago esan. Nik ez dut esango CDU zelan danez. Ni jungona ordenadora zara eta katalogo ingotxuaz zure liburuk ordeno ingotxuaz eta boten gotz, nik pentsetotena, bota biotena eta zu pentsetozunek gorro. Eta hola nitxogu, eta etiketa jartu guz, eta lan. Biblioteka horre gatzen dik gure katalogoan barne. Kontra eure zein bidabe, kontra enbidabe. Biblioteka hori ordenaute mantentzie, batzutan pasetan da, beste batzutan ez da arduradunik, egon zan bat, baina oina ez da hemen biderrien. Eta jentiei zabaldu inbitzien liburuteixe. Horrek zen nahi oso zelan. Beko bentaz lortu dugu, zabaltzi egunero, baina beste eskolia zabidez, biblioteka liburu kandaz, bat amatek nahi badau liburu hori, gure biblioteka joki dau, eta guk ekartu zegu liburu hori. Eta hori da tratu bertezle. Gero horrek sortzen dau lan asko protokoluek eta sortzen. Elkarte bakotxaz gatu biza ados zelan ingozun, zelan
liburu bat erostozunin, mundu txikostezun liburu hori altan emoteko. Nik altan emototenin, mundu txikotuzu liburu hori. Pertsona batek liburu bat nahi da benin, zelan joko dau zuen biblioteka. Bekorrentan, lauretatik bostetan, ja ben, zer, ni bostak arte, biharra hitxo. Ni jungo na, zeiretan, hori dana, banan idatzi didala, kriston lana, eta egur gurrengo kurtin ez da balixi. Baina guri funtzionetozku. Zer gaitxik funtzionetozku? Gazen herrixe gazelako. Gabos bide biztanle, hori ezagunen ez, lehen esaten zen duen, administrazioen kompetentzixak nora arte, guk apur bat horrek saltago dioguz. Zer gaitxik saltago. Ez da gure alkati ez da zarretuko horregaitxik, eskoletan ez da zarretuko guko ditxearren, hori hileke, gure neurriko leko baten, ikulertzot hori edo nun, ez da lagolako horretzak. Hau etxen hasi ginen, eta hasi ginen mendigo izalien bibliotekiaz. Zer gaitxik, biblioteki txikixez alako, geure neurrexek apur bat, geure indarrak apur bat neurtzeko, eta ingendu, katalogo gendu neuren liburutekixe, daz lauren baldi buru, mendixai buruz, rutei buruz, mapak, eta guk ez dugu txikitei, gazta gu geixa orduan dikona, zozertxu egur, baina ez da gure erosketen hartin hori ja, euren erabatezia da. Eta gero hasi ginen, ez Bekobenta eskoliaz, hasi ginen beste eskoliaz. Bekobenta denpora askon ibili da bibliotekia zozerrein naixen, baina betikue akzezen esan sartzen, eza pertsonalik, ez da arduradunik, eta nik arduradun barik, ena sartzen ez antolatzen. Eta, en cambio, beste eskolako bibliotekie, beste eskola konzertau bat, eta han izendatu ben pertsona arduradun bat. Pertsona arduradun bat egonez, biblioteka guztixe gatuzan antolaute, baina hortxe, punto. Daukegu oso biblioteka politxe antolaute, nik badakitz Jordi Sierra Fabran liburu dauzenak, eta eskatzen dauzenin beste bibliotekatu jundeik hartza, baina punto, hor ez da beste zer. Ez da beste lanik, ez da bibliotekari xoik. Hori amaitzen gauzela, Leire dator dokumentako arduradunen, Leire dator biblioteka esaten. Zozer nahi dotein bibliotekiaz, irakurketiaz. Hola, nazi gara, no, imaginetot, ez? Lagunduko estezu, herriko biblioteki lagunduko dauzuzetan, bai, por supuesto. Baina nik gauza bizan hortzezan. Bata, kompromiso bat binegala, nien horiela sartza gauzak antolatzen eta holan, datorren urtin hori bertan bera izteko, ez ezegatxik, da bierra berri galtzi, ez? Eta ez dugu hori itxeko borondateik eta gogoi bez. Eta orduan, hori bat, baitzezaban, eta proiektu bat sortu giren dule. Ez dut esan nahi proiektu bat oso ondo idatzitxe, bibliografisa, piluaz, ez. Proiektu bat gure buruen. Eta hori gero muldauko, kamixauko dana, gutxi bere egur, baina auki dugu gozak argi. Eta hola ningen du. Eta kompromiso hori eskatzen eban bebai, hori aurrera jungo dela, ez dela bertan bera gartuko, eta zozen lantxu, baina dirutxun bat, itxiak da, sustantzinak genin, holan, 2006an, martxan hasi ginen Bekobentaz. Lehenengo kurtin, irakurri, Aragoko gauzak ikusi, Asturias, Malaga, ikusten joan, zeitzen daren beste batzuek, irakurten, kursidotzun baten, honen txikasoko konurtien. Eta urte horretan erabaki gendun gauzabi. Bata, batez bibliografizan noren ipintxan horako da ninez. Bata, lantalde bat sortuko gendule, honek ez igala izen Leire proiektutik tiretzen eta nik tiretzen, hor lantalde bat egon bizala. Egizela gero, proiektotik bat amaten tiretu bidau, baina bestiek enteraute egon bidi, zu tiretzen zabizela eta zetan zabiz.